artea izena du eta Urnietan dauka lantegia. Harria eta marmolekin lan egiten dugu. Gehien bat sormen lanari garrantzia handia ematen. Orain arte egindako ibilbidean Mugaritz jatetxea bezalako jatetxeekin lan egitea eta kanpoan Europa mailan eta beste bat tokitan ere saldu izana. Espero ezagun lanean eta antzeko, baina jakinduri gehiagorekin, suposatzen dut. Materiaren sensorialitatea.